Bueno, atxalde hon guztioi, ongitorria gaurko udal batzara. Ondo iritzen bazezu azten geha. Hasi baino lehen, nahi dugu sartu puntu bat, kasu honetan Gipuzkoako Foru Aldundiak udalak kudeatutako zuzenbide publikoko diru-sarreren bete-behazpen bideko kudeaketa bere gain hartzeko hitzarmena. Nahi dugu sartu hitzarmen hori gai zerrendan, azkenean iritsi da horien dela gutxi eta ez du egon denborik sartzeko batzorde batean, eta orduan ekartzen dugu urgentziaz. Orduan azaltzeko edena pixka bat, igual emango diotitza interventorari. Jorge Kadirazion bezala, lehengo astean, uztaileran 17 sartu zen udaleko erregistroa aldundiaren eskaera, aldundiaren hitzarmen proposamen berri hau. Aldundiarekin 2008-tikan jada udalak hitzarmen badaka, exekutibako zeak, ordainketa diru-sarreren kobrantza egiteko. Behin guk ja udalak bere kobrantzak egin ondoren, ikusten duenean ezin ditula zor batzuk kobratu, aldundiaren bitartez kudeatzen du eta aldundiak egiten du kudeaketa hori. 2008-tikan indarrean zegoen hitzarmen hori, eta orain justu behaldu digute, lehengo astean, uztailaren 17an behaldu ziguten hitzarmen berri bat, esanez gendukela abuztuaren amaierara arte, hitzarmen horrekin jarraitu ez bagenun nahi esateko. Orduan horrekatik urgentzia sartu behar da, porque bestela ja egurrengo udal batzarik ez dago, eta udal batza dakagun bakarra hau da, oaingoa da. Ja antolakuntzako batzordea ja pasata zauden, asteazkenen sartu zen, azaldu genuen batzorden batean, Emeretziko TGB. Hoi da, tokiko gobernu batzarren baita ere saiatu ginen pixkat azaltzen, eta printzipioz hoi da gainetikan informazioa, ez da gehiago zerbait asaltzen nahi da, baina... Eta, zuk esan dezun bezala, azkenean, se cae por su propio peso, ez badegu jorratzen gaia bai onartuko da, porque sí, baina nahi genuen ekarri eta gutxienez azaldu bakoitza bere irizpidea edo bere opiniona, bere iritsia, eta, hemen ekartzen du horregatik da. Hermes, dakiz zerbait esateko punto neuruz edo argumentatzen? Estamos de acuerdo de meterlo como punto urgente. Euken EH Bildu, partetik? Bai, gu ere urgentzia sartzeko arazorik ez dakagu, hala ere, azken finean, ez bada sartzen ere, berdin aplikatuko da, oseak. Ados, orduan, 8. puntua bezala jarriko dugu, eta erreguak eta galderak pasako dugu 9. lekura. Boskatu behar dugu. Boskatu behar dugu, urgentzia boskatu behar dugu. Sartzeko puntua gai zerrendan 8. puntuan bezala aldeko bozkak? Hau batez, eskerrik asko. Eta ja hori esan eta gero, hartzen geha berreiz betiko gai zerrenda eta azten gehan lehendabizi puntuakin. Lehendabizi puntuan beti bezala azkeneko akta onartzea. Ikusi duzu zerbait edo zerbait aldatzeko euken ez da orduan ontzak ematen dugu eta 2. puntura goaz. 2. puntuan alkatetza eta zinegotzi ordezkarien ebazpen berri ematea. Hermes zerbait esateko puntone buruz, ez, euken, ez, agurtzen ez da, beti bezala edo zen momentutan zalantzak edo nahi bezu zerbait argitu, argitu daiteke. 3. puntuan tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea, berdina, ez dakit Hermes zerbait esateko, ez, euken ez da, agurtzen ez da, berdina. Eta 4. puntuan dakago dekreto bat kontuan eman behar dugu, orduan nik oporrak hartuko ditut eta bitartean alkate ordeak bai Herme, bai agurtzanek jarriko dira aste badakoitza alkate dezala. Ez dakit zerbait esateko puntu ni buruz, Herme, ez, euken, ez da. Eta jazten geha igual puntu, con la amiga del batzor, del pleno, eta azten geha 5. puntuakin, erekinen garbiketa kontratu baldatzea. Hori, azkenean, eraiki berriakin, piso tutelatuekin edo laguntzakin sartzen dugu, onditzen da garbiketako superficie edo azalera, eta orduan onditu behar dugu kontratua.
Orduan ekartzen dugu hemen la implementazioa eza. Nik uste dut argi dago gaia, jorratu genuen lurraldeko eta jasangarritasun energetikoaren batzorde informatiboan, baina, nahi bai duzu zerbait ezan, edo azalduz puntu honetan ze iruditzen zaizue, aurrean. Herme zerbait esateko ez, erikoen ez da, agurtzen ez da. Orduan, idoi ez bazaizu inporta, Zera proposatzen zaio udalbatzari, lehenengo Urnietako udal eraikin eta lokalen garbik eta zerbitzuaren kontratuaren bigarren aldaketa onartzea, lehenengo lotea. Aldaketak 2024 abuztuaren batetik aurrera izango ditu ondorioak. Bigarrena 2024 urterako dagokion gastu onartzea eta xedatzea. Gastua 1.357.055 euro dira, gehi bez, diala beza da 226,24, guztira 1.303,59 euro. Hirugarrena, ebazpen honen berri ematea kontu hartzailetzari eta diruzaintzari bidezko kontabilitate idatzoarrak egin ditzaten. Laugarrena, Samsik Iberika SL-uri jakinaraztea. Ebazpen hau eta kontratuen aldaketa formalizatzeko zitazioa. Bosgarrena, aldaketa espedientea kontratatzaileen profilan eta ebaon argitaratzea. Hori da, hori dira egindako proposan. Aldeko bozkak, hau batez, eskerrik asko. Seigarren puntuan dakagu Lasarteko bidea erabiltzeko obraren pleguak onartzea. Como sabéis, esto viene ya de tiempo atrás. Se viene trabajando desde la legislatura pasada, pero pues entre una cosa y otra el ayuntamiento tomó como compromiso el sacar la obra y el hacer la obra. Durante este año se han ido dando diferentes pasos, pues se aprobó el proyecto, se hizo un convenio de colaboración con propietario mayoritario, en este caso para la devolución del dinero que adelantaría el ayuntamiento, se hizo una modificación de crédito y demás. ¿Vale? Igual por dar un poco cuentas desde el último pleno, pues el día 4 de julio era el fin de las alegaciones, del plazo de alegaciones. Se presentaron 2 alegaciones, en este caso pues hubo un plazo para responderlas y el día 9 de julio hicimos una comisión de antolacunza. Se aprobó el convenio con la respuesta a las alegaciones y el día 12 se pasó por Junta de Gobierno. También ya se ha firmado, físicamente se ha firmado ya con la, en este caso la empresa mayoritaria. Y una vez cubierto todo ese trámite, lo que hacemos es el día 16 pasar por Lurraldea, se pasa por comisión el pliego tanto de la obra como de la dirección de obra. La dirección de obra la hemos aprobado ahora en la Junta de Gobierno local y tenemos aquí el punto de la construcción o el pliego de construcción de la obra en sí. En este caso se trabajó, como hemos dicho, en Lurraldea el 16, Lurraldearen eta jasangarritasun energetikoaren batzordean. Y en principio el resultado fue 3 a favor y 3 abstenciones, perdón. Y pues en principio sale adelante. Traemos aquí el punto y en principio yo creo que pues poco a poco vamos cumpliendo los plazos con los que nos comprometimos y creo que es una realidad de la que nos tenemos que alegrar, ¿no? Que poco a poco pues van saliendo los plazos y ya está en marcha esto. Pues dicho esto, desde aquí abriré una ronda, luego otra si queréis y empezamos a dar un poco cada uno nuestra opinión. Desde aquí lo has explicado muy bien. Yo creo que nos comprometimos a dar los pasos necesarios para la construcción de este vial. Creo que ya es uno de los casi últimos, la aprobación de pliegos para la obra del nuevo vial. Anteriormente a este pleno hemos tenido la Junta de Gobierno local en el cual también se ha aprobado la dirección de obra del vial, lo cual también apoya este proyecto y contentos de que esto vaya adelante, ¿no? Ha habido muchas zancadillas, pero poco a poco. Eskerrik asko, Herme. Euken zerbait esateko puntuen buruz? Bai, lehenengo eta behin posten gea, bazan garaia. Hemen aurreikuspen falta handi bat egon zen, horrek Zabaleta auzoari arazoak sortuz,
Era berean, Zabaleta auzokoen burrukak ekarri digu honea, gehi, gobernu taldearen konpromisoa, gehi gure babesa. Azken finean, orain, korrika eta presaka gabiltza bide hau lehenbailen egiteko, eta korrika eta presaka hortan hitzarmen bat sinatu da, jabetza gehiengoa duenarekin, gainontzekoekin hitz egin gabe, eta horrek alegazioak ekartzen ditu, noski asko zobe izango zen denekin hitz egin ahal izatea horretarako. Kasu horietan abstenitu ingea, eta oraingo honetan bideari martxa emateko eta pleguak aurrera ateatzeko baiezkoa emango diogu. Eskerrik asko, Agurtzane. Bai, gure aldetik aipatu, noski igualdeko bozka emango diogula, proiektuari beste aurrera pauso badela, kontentu gaude, beste guztia bezala, eta ni bai aipatu nahiko nuke euken, zure agarraldezuka aipatu dezu hori, herritar mugimenduan ondorioz etorri dela hitzarmen hau, gauzak azkar egin direla, korrika eta presaka, nik aipatu nahi nizuke, hori, aurreko agintaldian lurren okupazioa onartu egin genuela, eta ja badira urte batzuk negoziaketetan gaudela, alik eta azkarren bide hau bideratzeko, egiteko. Orduan, korrika eta presaka guretzako ez da gauzak egin dian bere plazoak kumplituz, jabeekin hitz egin da, eta hori, gauzak atera dian momentuan, eta ja aurreko agintaletik altzeko dela gauzak egin da. Osak, gutzako ez dira gauzak korrika eta presaka egin, eta ez dira herritarraren mugimenduaren ondorioz etorritako erabakiak, bai. Eskerrik asko, Agurtzane. Herme zerbait izateko, bigarren txandan, ez eduken zu zerbait gaitzeko? Bai, lehenengo eta behin bidea aurreratu da, ez hitzarmena. Eta korrika eta presaka hitzarmena egin da, ze denekin hitz egin izan bazan alegaziorik etzan egongo. Eta noski, eritzia da, eta guk uste dugu herritarren ezinen egon horrek egin dula azkartze hau. Besterik ez dut esan, hori pentsatzen dugulako gure taldeak. Agurtzane, zerbait gaitzeko? Ez, bi alegazio egon dira, bat ontzat eman da, gehiengoak duen jabearekin, eta bestea ez da onartu. Osa, berez, alegazio bakarra egon da. Eta gainera, hori, prozesua ja urte batzu da makizkila, apoa 2014an onartu zen, osan ere, bidea ja aspalitikan dago. Orduan, iruditzen zaigu, bai saiatu gehala, saiatzen ari garela areketak azkarren gauzak ateratzen, baina negoziaketa dira, eta bere epea dakate, eta hala da. Okupazioa ja urte eta piko da makigu ja okupazioa eginda. Guk behintzat ikusten dugu gauzak egiten ari garela, pausoz pauso, eta ez? Niretzako ez dira gauzak azkar korrika eta presaka egin. Nik uste dut, el objetivo era haberlo hecho antes, evidentemente, pero también hay que tener en cuenta que esto al ayuntamiento no le corresponde. O sea, le corresponde hacer el vial a los propietarios del ámbito, que son los que realmente les corresponde hacer el desarrollo de la urbanización y demás. El ayuntamiento, ante la situación de gravedad de que se encuentra el barrio del tráfico de camiones, lo que ha decidido es adelantar la situación. Pero como viene diciendo Agurtzane, esto se viene trabajando, o sea, primero con el plan parcial, luego con
con la ocupación directa y demás. Venimos trabajando con los vecinos, hablando con reuniones abiertas y demás desde 2015 y 2016. Con diversas empresas del ámbito venimos trabajando también desde antes de 2020. O sea, que esto no es una cosa hecha deprisa y corriendo ayer. El proyecto está hecho desde la legislatura pasada a falta de pulir un par de cosas que se han pulido ahora recientemente. La ocupación directa se ha hecho en la legislatura pasada. Entonces, bueno, pues que me digas que se han hecho las cosas deprisa y corriendo, el convenio de devolución del dinero, una vez que se ha aprobado el que el ayuntamiento haga la obra, pues para garantizar que el dinero vuelva a los urnietarras de una operación que, como digo, le corresponde al ámbito y no le corresponde al ayuntamiento de Urnieta, eso es verdad que se ha hecho rápido, porque había que hacerlo rápido, porque la situación lo requería, pero se ha hecho con todas las garantías, a través de un gabinete que lo ha preparado y lo hemos hecho con todas las garantías de la ley y jurídicas. Ha habido dos alegaciones, una ha sido el firmante del documento que nos hace unas propuestas de modificaciones que se han visto aceptadas, y ha habido otra de una propietaria pues, que ha llegado al ámbito igual más tarde porque la cesión de los terrenos ha sido posterior, en la que creo que no tenían fundamento y así se ha demostrado en la respuesta de las alegaciones y se le ha respondido, punto. Creo que se ha hecho el proceso bastante ágilmente desde el ayuntamiento. Creo que nos hemos volcado todos los técnicos y políticamente así lo hemos hecho también en sacar esto cuanto antes y bueno, yo creo que todos los pasos que se han dado, el proceso que se ha seguido ha sido bastante rápido, no con prisas pero sí rápido. Entonces discrepo con la posición de H. Bildu, pero bueno, yo creo que lo que hoy cabe es alegrarnos y bueno, y que también que asuméis un poco al votar a favor, ¿no? Porque hasta ahora no habéis hecho más que votar abstención y demás, ahora os votáis a favor, pues me parece estupendo, y que vengamos todos al carro me parece estupendo, ¿eh? Entonces, bueno, pues daros las gracias y seguiremos por adelante intentando agilizar ahora el proceso de adjudicación y luego posteriormente la ejecución de la obra, ¿eh? Bueno, y por mi parte eso sería. Bueno, nik uste dut posizioak argi daudela, hala ere ideiaz basoiz inporta, pues irakurtzen duzu. Honako daude albatzari egiten zaioen proposamena. Lehengo alde batetik kontratazio espediente onartzea, bestetik esleipen prozedurari hasiera eman, modu ohikoan izapidetuta eta prozedura ireki simplifikatuaren bidez erabilita ondorengo kontratuarena. Babilonia AIU 32 eremuko Urnieta Lasarte bide berri urbanizatzeko obrak. Bigarrena, 1.317.005,14 eurotako gastua baimentzea, urrengo aurrekontu partidaren kargura 2024ko ekitaldikoa. Hirugarrena, txosten honetan aipatutako kontratua arautzen duen administrazio aginte partikulardunen irizpideak onartzea. Laugarrena, kontratazioen iragarkia kontratatzaileen profilan argitaratzea, interesdunek 40 egun naturaleko epearen barruan beren proposamenak aurkeztu ahal izan ditzaten. Bosgarrena, kontratatzaileen profilean memoria justifikagarria eta kontratazioa oratuko duten oinarriak argitaratzea. Eta seigarrena, akordio idazkaritza eta kontu hartzailetza sailei jakinaraztea dagokion ondoriotarako. Eskerrik asko daia. Hori da buskatzen duguna. Aldeko bozka? Hau batez, eskerrik asko. Zazpigarren puntuan dakagu bizitegireko hiri lurzuroko eremu finkatu, jakin batzuetan kokatutako lokalean, hirugarren sektoreko erabiletik bizitegirako erabilera aldatzeko jarduerak arautzen dituen ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onarpena. Hau berdina. Jorratu genuen gaia antolakuntzan kasu honetan, azkenean ordenantza bata eta horregatik jorratu genuen antolakuntzan, eta, bueno, azkenean da aldatzea pixka bat, eta egokitu data hauetan ze beharrak daude, etxe bizitzarekin eta daudena, eta, bueno, pues adecuamos a los tiempos igual pixka bat ordenantza. Saiatzen gea berdina, que no haya especulación, hori, pues saiatzen dugu bermatzen akordioan, ordenantzan, eta, bueno, pues azten da orain esposizio publika jende horrean hau, eta, bueno, ikusiko dugu nola bukatzen da. Jorratu genuen antolakuntzan kasu honetan, eta kasu honetan
4 bozka aldekin eta 3 abstentzioarekin. Vale. Ez dakit puntu honetan Hermes zerbait esateko edo... Sí, bueno, esto es una ordenanza que se aprobó en su momento en el 2014. Han pasado 10 años. Y también es cierto que, bueno, se vio que tenía algún problemilla. Nos lo trasladaron así los vecinos y vecinas que eran propietarios de estas modificaciones de locales a viviendas. Y, bueno, lo que hemos intentado ha sido, de una forma u otra, facilitar un poco la ordenanza, ¿no? También es verdad que, aparte de algunos articulados, también hemos revisado lo que son todas las zonas del municipio y se ha ampliado las zonas donde, bueno, ahora se va a poder convertir viviendas, locales de uso terciario a viviendas, ¿no? Y bueno, yo creo que se le ha dado una corrección buena y esperemos que sea lo oportuno. Ahora hay un plazo también, es verdad que hay un plazo de exposición pública hasta que se apruebe definitivamente y, bueno, si hubiera algún ciudadano, alguna ciudadana que quisiera hacer alguna aportación o quisiera hacer alguna corrección o cualquier cosa, todavía se pudiera estar a tiempo, ¿no? Entendemos que nuestra voluntad la hemos dejado ahí, hemos querido hacer una buena ordenanza, pero bueno, siempre hay cosas que se te pueden quedar en el tintero o pueden ser mejorables, ¿no? Y como decimos siempre, las ordenanzas es un documento vivo que en cualquier momento puede ser susceptible de mejorarlo, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que la ordenanza es buena y sobre todo y fundamentalmente recoge las inquietudes de la ciudadanía, ¿no?, que también han participado en este proceso. Gracias. Eskerrik asko. Euken zerbait ez dago puntu honetan. Bai, bueno, guk ez dakau hain argi honek etxe bizitza arazoa konponduko duenik. Zuek ere onartzen dezuten bezala ordenantzaren 4. orrialdeko 7. puntuan hemen argi eta garbi esaten dezu, Urnietako udala jakitun da gaur egun erabilera hori baimenduta ez duten lokaletan bizitegi erabilera gaitzeak eragindako higiezinen hirigintza aprobetxamendua handitzea dakarrela. Eta horrek espekulazio eragiketak ekar ditzakela, ez? Beraz, argi eta garbi zuek ere ulertzen dezute honek espekulazioa ere ekar dezakela. Guk uste dugu lehenengo esan zen bezala hemen udalbatza hontan Urnieta gune tentsionatu egiteak azterketa hori egingo zela, ez dakigu ze puntutan aurkitzen dan, eta horren ondoren, azterketa horren ondoren puntu hau ateratzen balimada behar bezala zerbait gehiago egiteak ekarriko lukela ordenantza honen beharra. Eskerrik asko Euken. Urtzen zerbait esateko. Bai, gure aldetik ere, ondo ikusten dugu, urtez urtero araudiak berritzen, kasu honetan araudia daukagu, egia da Hermek esan duen bezala herritar batzuk ere eskatzen zutela eguneratzea, Leire Bibitak ere eskatzen zigun, ez, txertatu behar genuen araudiaren barruan, eta, da pauso bat, ez, pixkat Eukenek esan duen bezala, ez, gauza ez du guztizel konponduko etxe bizitzen arazoa, baina bai uste dugu lagunduko duela, eta orduan, aldeko bozka izango dugu. Eskerrik asko. Zerbait gehitzeko, Herme, bigarren txanda ez, berdezu, ez da, eta zu agurtzen ez da, idoia ez baso importa. Osoko bilkurari onoko erabaki hauek hartu ditzen proposatzen zaio. Lehenengoa, herritar batek jendaurreko erakusaldian egindako ordenantzan sartzeko proposamena ez estea,
honen azalpen zatian azaldutako arrazoiengaitik. Bigarrena, hasierako onarpena ematea etxebizitzatarako hiri lurzoruko eremu finkatu batzuetan dauden lokalen erabilera hirugarren sektoreko izatetik etxebizitzatarako izatera aldatzeko jarduerak arautzen dituen ordenantzari. Hirugarrena, iragarkiak Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo lanegunetik hasita espedientea jendaurreko informazio aldian jartzea 30 lanegunez, interesdunek espediente azter dezaten eta bidezkoak deritzaten erreklamazio eta iradokizunak azter ditzaten. Eta laugarrena, jendaurreko informazio aldia igar ondoren, ez balitza aurkeztu erreklamaziorik edo harrik, benbetiko onartutzat joko da aipatu araudiaren aldaketa, erabaki berririk hartzeko beharrik gabe. Aldeko bozkak? Kontra, abstentzioak? Eskerrik asko. 8. puntuan lehen esan dugun bezala sartzen dugu Foru Aldundiko hitzarmena. Azalduta dago, ez dakit argitu behar dezu zerbait, edo nahi dezu hitzartu berriz, Eitziber zerbait azaltzeko berriz ez? Zerbait esateko gehiago? Vale. Ez dakit zerbait esateko puntu honetan, ez, euken, nahi dezu zerbait esan puntu honetan? Bueno, uste dut garrantzitsua dala esatea, orain arte uneko 10 kentzen zigutela eskatzen zanean eta eraberean lehen 3 hilean egiten zana orain hilean egingo dutela, ez? Araudiak dioen bezala aldaketa horiekin onartzen dala 2008an egondan adostasun bat, hitzarmen bat. Eskerrik asko, agurtzen da zerbait esan. Gure aldeko bozkamango digula bai. Pues, ados. Idoia, eso os importa. Bilkurak honako erabakia hartu dezan proposatzen da. Onartzea Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Urnietako udalaren arteko hitzarmenaren eredu eguneratua, zuzenbide publikoko diru-sarreren nahitaezko bilketarako Foru Gobernu Kontseilua 2024ko uztailean behatzean onartutako moduan eta baldintzetan. Aldeko bozkak. Eta 9. puntuan dakagu galderak eta eskariak, ez dakit termen zerbait baduzu, ez, euken Bildu dako zerbait eskariak ez, eta guk ez da, pues honekin bukatzen dugu gaurko udal batza. Eskerrik asko denoi.